Kaixo egunon. Urtarrila heltzearekin batera, eta apirilera arte, astebururo, milaka eta milaka bizkaitar peregrinazioan joaten dira. Lurdesera, Mekara, Ezba, Astigarrako sagardotegi eta Hernaniko tabernetara. Txotx garaia deitzen zaio 3 hilabeteko zoro horri, eta peregrinazio guztiek bezala, hainbat erritu ditu honek ere. Erritu horiek zeintzu diren ikusiko dugu, eta bide batez sagardotegiaren inguruko hitzak eta esaldiak ikasiko ditugu. Bagoaz. Dena WhatsAppeko mezu batekin hasten da. Urri bueltan kuadrillako batek sagardotegiaren inguruko mezua botatzen duenean kuadrillako txatera. Hortik aurrera, sagardotegi eguna prestatzen hasten dira. Lehenik eta behin, sagardotegia bilatu behar da. Ondoren, autobusa alokatu. Eta horrekin, garrantzitsuena eginda dago. Sagardotegi egunaren bezperan, haurrak dituzten kuadrillakideak urduritzen hasiak dira. Urte osoan zehar, Pirritx, Porrotx eta Marimototxen kantuekin nazkatuta, berdin zaie Spice Girls edo La Polla Records dantzatzea. Bezperan bertan, klasiko bat izan ohi da mezu hau jasotzea. Urtero, azken orduan etorri ezin den kuadrillako lagunarena. Aurten ere, ezin izango naiz sagardotegira joan lagunok. Datorren urtean, fijo. Sagardotegi eguna. Goizeko 10:00. Autobus geltokian dira kuadrillakideak. Urtero, kilotxoren bat gehiago gerri bueltan eta ilea urdintzen hasia da. Besarkadak eman eta autobusera. Autobusero, llévanos a Zarauz, ipso facto. 11:30 Zarauzko tabernetan poteoan hasiak dira. Eguna ondo hasteko, txakolinarekin hasten dira poteatzen. Agian, baten batzuk, zuritoren bat ere eska dezakete. Horrela eskatuko genuke. Kaixo egunon. 8 txakolin eta 4 zurito, mesedez. Berriro. Kaixo egunon. 8 txakolin eta 4 zurito, mesedez. Baten bate kubateren bat eskatzen badu, horrela erantzungo diogu. Oraindik ez lagun, oraindik ez. Eguerdiko ordu bat erdiak. 2 orduan, Zarauzko barne produktu gordina 110 igo eta gero, sagardotegira abiatzen da autobusa. Autobusaren izena ere aldatu da. Viajes Lorenzo zenak, barrebusa izena hartu du. Ordu bietarako kuadrillakideak sagardotegian sartu eta euren edalontziak jasotzen hasten dira. Gazteak zirenean, helburua ahalik eta gehien edatea bazen arren, gaur egun denbora gehiago ematen dute txuletaren inguruan hitz egiten, sagardoaren inguruan baino. Horrelako esaldiak entzun ohi dira mahaietan. Inoizko txuletarik onena izan da. Berriro esango du. Inoizko txuletarik onena izan da. Edo esperientzi txarra izan badute, txuleta gutxi, intxaur asko. Berriro esango dugu. Txuleta gutxi, intxaur asko. 5:00 aldera, autobusa kanpoan da. Kuadrillakideak Hernanira eramateko prest. Ordurako, lagunen batek edan behar zuena baino gehiago edan duela konturatu dira. Horren inguruan gehien dakien kuadrillakideak zera esan ohi dio mozkorrari. Ez zenituen nahastu behar txakolina eta sagardoa. Berriro esango dugu. Ez zenituen nahastu behar txakolina eta sagardoa. 6:00 Hernaniko kaleetan dira kuadrillakideak. Aurretik 8 ordu dituzte. Beste bizkaitar ezagun batzuekin hitz egiteko. Zaila izaten da hernaniar gazteren bat ezagutzea txotx garaian. 3 hilabete horretako asteburuak etxe zuloan igarotzen dituzte. Ostiralean etxean sartu eta astelenean lanera joan arte. Gaueko 10:00. Botea zeraman lagunak Durangoko neska bat ezagutu eta hanka egin du 300 euroko botea aldean zuela. Telefonoa itzalita dauka. Urtero berdina errepikatzen da. Goizaldeko ordu batak. Tradizio hori jarraiki, hamburgesak saltzen dituen furgonetaren inguruan ematen dituzte Hernanin azken minutuak. Hamburgesa bat gaztarekin eta ur botila bat mesedez. Berriro errepikatuko dugu. Hamburgesa bat gaztarekin eta ur botila bat mesedez. Goizaldeko ordu biak.
Autobusa martxan da. Botearekin joan den lagunaren berririk ez. Autobusaren inguruan, herriko ezagun batzuk agertu dira. Eramango gaituzue herrira mesedez? Edo, autobusa galdu dugu? Edo, mesee eta horrelakoak entzun ohi dira. Goizaldeko 3:00. Herriko autobus geltokira heldu dira. Boltzikoan 200 euro gutxiago eta bihotzerrearekin ohera sartu dira kuadrillakideak. Buruan esaldi hau bueltaka dutela. Sagardotegira noan azken urtea izan da. Berriro errepikatuko dugu. Sagardotegira noan azken urtea izan da. Gustuko izan baduzue, eman like, arpidetu eta elkarbanatu bideoa. Eta gogoratu, errespetatu Hernaniko herritar eta Hernaniko herria. Ondo izan eta agur!